Egun hon eta lehenik eta behin eskerrik asko, onuntza etorri zidaten medioei. Gaur, Burasoseko lehendakari bezala, baina batipat herritar bezala, azaltzen nahi zenen, oso kezkatuta gaude. Azkeneko 2 urteetan egin diran isuriak Zubieta Donostiko erraustegitik oso kaltegarriak izan dira, eta horren harira Burasosek gauza asko argitu nahi ditu, eta beste kontu askoren tartean, gaurko agerraldia Burasosen salaketari, eta horren ondoren Guardia Zibilak Ukoma ataletikan egindako ikerketa guztien ondorioa da gaurkoa. Beraz gaur, hemen gertatuko den guztia, Usurbilen 2022an Argaitzerrekan aurkitu ziren arrai hildakoak, eta han azaldu ziren kutsadura guztiak dute sorburua. Bi gauza gelditu zaizkigu oso garbi. Alde batetik isuriak eta lexibatuak instalazio estankotan egon behar zutenak azaldu egin dirala, erten egin dirala, eta gero lexibatu eta isuri horien kudeaketa oso petrala, irregulartasun askorekin gertatu dela. Beraz, nahiko genduke gaur bihar eta etziko agerraldi hauetan argitzen joatea ze gertatu den eta ze ardura dituzten gertatutako guztien aurrean. Eta beste gauzen artean zera esan nahi duke. Guardia Zibilak txosten horretan erraustegiren kudeaketan esku hartzeko organigrama zehazten du alde batetikan, eta organigrama horren barruan GHK dago. Eta bertako presidente Asensio diputatua, baita Cesar Jimeno ere, erakundearen zuzendari nagusi gisa, eta Nagore Peñalba. Ekondakin enpresa emakiduna eta azkenik honen filiala operadore gisa, Ekobat. Kontua da, guzti hauedanak argi utzi dituen bitartean Guardia Zibilak, era berean, inputazioen zerrenda osatzeko orduan, Ekondakin eta Ekobaleko zuzendaritzako kideak baino ez dira agertzen. Baina ez da azaltzen zergatik ez dauden GHko arduradun nagusiak erraustegiaren funtzionamenduaren organigramaren burua eta adibidez Eusko Jaurlaritzaren ingurumen baimen lizentziak eskatzen dituen erakundea. Guzti hori ere argitzea nahiko genuke, iruditzen zaigulako ardurak maila askotan daudela eta maila gorenean GHkak ere bere ardurak izango dituela gai honetan.